Arratsaldeon eta ongi etorri danoi, Eurokopa da hau, Eurokopan Buduknost eta Bilbao Basket aurrez aurre, Montenegron Podgorica hirian hasi da partidua dagoeneko 5. jardunaldia. Eurokopan orain arte denak irabazi ditu Bilbao Basketek eta gaur garaipena lortuko balu, multzoburu izango litzake urrengo fasean. Horixe du helburu Bilbao Basketek, beti ere hobeto dalako lehenengo izatea, baina Buduknostek ere helburu berbera dauka eta gogoan izan hemen Miribilan jokatutako partiduan gorriak ikusi zituela Bilboko taldeak Buduknost gainditzeko. Josan Aldalun, arratsaldeon. Arratsaldeon, hasieran egunen eta ikusten tule guzti. Bita huts aurretik Buduknost, esan bezala Bilbao Basketek garaipena behar du lehenengo izateko eta Basiliadizik gabe jokatuko du. Greziarra, egalekoa hemen Bilbon gelditu delako, bizkarrean min hartuta dagoela, hori kontutan izanik, ezta? Orduan, igarri egingo aldu, ze Basiliadis orain arte taldeko onenetariko bat izan da. Agian bai, baino nire ikuspuntutikan lidertzako posizioa ez dago arriskuan. Oraindik beste partia oso bat gelditzen da, ua Bilbon jokatuko da, atorren astea. Espiruren kontra. Espiruren aurka, eta nire ikuspuntutikan aukerak izango ditu mantentzeko. Hori, kontuan izaten badugu, gaur ere oraindik partida hasi berria dela eta irabazteko aukera guztiekin kantxaratu dela Bizkaia Basket. Eta tatu bat, konturatuko zineten oski, baina beltzez ari dira jokatzen bilbotarrak, etxetik kanpora badakizu zuriz jokatu beharko luketela, baina Bilbon izandako neurketa aretan, ahaztu egin zitzaien Podgoricakoei kamiseta txuriak hartzea eta urdinez jokatu zuten orduan Bilbao Basketek zuriz. Horren trukean, gaur Bilbao Basket beltza da, gaur Bilbao Basketekoak beltzez jantzita daude. Ziziz, jokua antolatzen, berarekin batera Pilepic, eta gero, Munbru, Erbel eta Hamilton, horixe da hasierako bostekoa, Katxikarisek gaur aukeratu duen hasierako bostekoa. Hamilton kanpora, Munbru kirukoa, ez da sartuko. Dagoeneko 2 minutu Leicester, eta markagailua oraindik 2-0 Buduknostekoen alde. Eta Podgoricako taldeari dagokionez, Nikola Ivanovic joku antolatzaile gaztea, berarekin batera barrukaldean Li, Bilbon jokatutako partiduan onena, Gerald Li, horixe baloi hori jaso nahi zuen gizona hain zuzen ere, eta horretaz aparte Alexa Popovic ere jokoan da, baita Mihailovic ere, beraz, hasierako bostekoan Dejan Radonjicek aukeratu dituen gizonak, Bilbon jokatutako partiduan onenak izan zirenak. Bai, hala ematen du, ez neko garbi dauka, hor bakarrik kanpoan gelditu dena izan da Demarcuis Bost, estatu batuarra, baino aldaketa bat egin dute, ez? Hor Milosevic kantxaratu du bosteko hortan, eta, bueno, azkeneko saskiratzailea. Eta pentsatzen dugu, ez, pixkanaka berotzen joango direla. Ara! Eta hemen, ez? Bai, Hamiltonek. Hamiltonek pixkanaka. Ikusita gainaz otzotzean hasi dela partida, zale gutxi ikusten ditugu gainaz pabelloian, otzotzean, eta, bueno, nahiko zaila izaten da, ez, horrelako hasiera hotzean, ondo kantxaratzea, baina hemen ikusten ari gera gainaz, zein dagoen gainaz Basilea izen orde. Lik sartu du, bikoa, 6-2 aurretik dira Podgoricakoak, eta gogoratu, gaur irabazi ezkero, Bilbao Basket multzoburu izango litzakela 2. fasean, eta Valentziaren kontra tokatuko zaio ala baldin bada, gaur Valentziak irabazi egin du eta Banbiti irabazi egin dio, 70-84, beraz, urtarrilatik aurrera jokatuko den 2. fase horretarako, multzoburu izan ezkero, badaki Bilbao Basketek Valentzia izango duela besteak beste aurrez aurre. Lik egindako pertsonala. 25 urte besterik ez ditu, Italian ibilitakoa da gaztetan, baina Finlandiarra berez. 2. falta, bete du, falta interesgarria Bilbotarrentzat, bai ikusita gainea ze mina egin zuen Bilbon eta nola jokatzen duen barrukaldean. Atera egin zaio hor, Zizisi jaurtiketa barruan zela zirudien, orain pertsonala egin du Zizisek berak, Nikola Ivanovic barruraino joan zaio eta Ivanovic gaztea bai oso,
18 urte besterik ez, baina Montenegroko saskibaloian harribitxia da. Ikusi dugu hori selekzio txikietan ere bai, hoz dauka, nonbait Erbelek, ez da, eskuak berotu nahian oraindik. Montenegron Euskal Herrian bezala, hotz. Bai, alamaten du, ez, ototzean hasi direla, eta horre adierazten da nahiko garbi gainaz ikusita nola kantxaratu diren, ez, bero xamar kantxaratu dira, abiadura sartu nahirik partidari Budunosteko jokalariak, baina pixkanaka pentsatzen dut hasiko direla, ondo ari dira defenditzen, Montenegroko jokalariak. Eta Pilepic minutuak jokatu eta jokatu, partidua zera honetan falta den Basileiadizen lekuan. Milosevicen pertsonala, hor da, Mumbruri egin dio. Laugarrena izan da, bonusean sartuta dagoeneko Budunosteko taldea, eta horrek emango dio Bizkaia Bilbaori aukera, ez bonusean sartuta egonezkeo, jaurtiketa libre bildezen. Hirukoa izan da Mumbruk sartu duena, 8-5. Ez dio utzi behar markagaloan joaten Budugnosti Bilbao Basketek, bestela gero, Miribilan gertatutakoa ere, gertaliteke eta. Gogoan izango duzue, 15 puntu behetik ere izan ziren Bilbotarrak, baina azken 3-4 minutuak apartak egin, eta luzapenera eramazuten partidua lehenengo, eta gero irabazi ere bai. 7 goitik Miribilan, horrek esan nahi du gaur, lehenengo helburua garaipena dela, baina gero aberaxa kontutan hartzekotan, 7 puntuko izango dela. Bai, espadare, baina hori digan arriskurik ez dago, ez mantentzen badu hobeto. Hoberena izango litzateke partida irabaztea eta hor zalantza gutxi izango ziren, ez? Eta geho ikusi egin behar da zen gertatzen den Budunost eta Lukoilekin. Hori da, azken jardunaldian, Sofian. Bai, Sofian jokatuko dutelako alkarrekin. Gogoan izan, atzo Lukoilek irabazi egin ziola Espiruri. Hori da. Belgikako taldeari 61 eta 19. Ivanovic eta Popovic, Alexa Popovic. Hamilton du aurrean eta beraz ez da usartu. Aurreantza egiten. Milosevic hor aztoratu eginda, ez du behar bezala aurkitu bidea, hor da jokaldia errepikatuta. Morakako kantxan, Podgorican esan bezala Montenegroko. Irian, Mihailovic berriro ere kantxara, eta atsedena Alexa Popovic entzat. Mumbru eta Zisiz, AC denboraldia zera egiten ari den Bilbao Basket. Orain arte, danak irabazi ditu Eurokapen, eta Endesa Ligan berriz, Real Madrilen kontra galdu zuen, Gran Canariaren kontra ere bai, beste danak irabazi. Lapurtu egin dute baloia hor. Budugnostekoek 8-7 markagailuan, 6 minutu lehenengo laurdena bukatzeko, badirudi poliki-poliki, Bilbao Basket ere ari dela partiduan sartzen, eta gaur bai, gaur iratzargailua piztu egin dutela edo jo duela iratzargailuak aldagelan. Begira barruraino, baina balekoa izango da saskiratzea. Ausarta da gero Nikola Ivanovic, metroa eta 80, talentua du, lortzagabea da, eta doaiak ere apartekoak ditu. Ez zaude konforme? Bai, horrekin bai, Taulan ikutu gabea zela? Bai, hori, taulan ikutu baino lehenago esan dute baiezkoa dela, eta niri gustututik handoan igoten zeon baloia, baina bueno. Mumbru urrunekoa! Oso urrunekoa! Bere etxetik jaurtitakoa ia. Alex Mumbruk, eta sartu egin du partidua berdinduta. Lehenengoz, 10 eta 10. Eta Basileiadiz ez dagoenez, Mumbruk erantzunkizun handiagoak hartu beharko alditu. Erasoan. Amabi eta 10, berriro ere Nikola Ivanovic. Trebea mutila, oso ondo baliatzen ditu hor blokeo zuzenak, azkarra da, erasoari begira duai izugarriak dituen jokalaria, agian atzekaldean oraindik gabezi batzuk, baino ausarta eta azkar jokatzen duen jokalaria, errespetua badirudi, irabaziko duela urten ere horrelako maila ematen badu. Bai, eta hor Mormanek ez du ondo asmatu. Adrian Morman berriro ere jokoan da. Gaurko partidu honetan aurrenengoz. Izan ere, frantziarrarik
kosta egin zaio orain arte taldearen dinamikan sartzea, ez da jario errazorretan sartzea, egia da lesionatuta egon zela, bi bider egonda gainera lesionatuta, eta horrek erritmoa apurtu egiten du agian. Bai, eta ez dauka erreza minutuak lortzea, ez badakigu gaina ze jokalari puzka dauden aurten bilbotarren artean, eta Erbel ondo baldin badago lau moduan zaila izango du Mormanek hor jokatzeko. Agian hegaleko posizio hortan aukera gehiago izango zituen, baino hor ere Mumbrú dago eta nahiko zaila egiten zaio, ez? Orduan badirudi Katxikarisek nahi duela erabili barrukaldean noizbinka, kanpokaldean ere bai, lau jokalarikin irekita, eta horregatikan, eta kontuan izan behar dugu ere lesio batzuk ere izan dituela eta dinamikan sartzeko zaila izaten dela, ez? Hainbeste geldierak izan izan. Raúl López ikusi dugu hor jaurtiketa eginez, Raúl López zizizi, atxeen emanez, bi joko antolatzaile bikain ditu Bilbao Basketek eta hori igerri egin du taldeak aurten. Gainera aurten biak ere antzekoagoak, beraz partidua mendean hartuta kontrolpean izaten duten antolatzaile horietarikoak. Grimau ere bai? Bai, disiplina handiko jokalaria dira eta esan duzu moduan, Grimauk ere denboraldi bikaina ari da betetzen, ez? Bikoitzak izan dira. Bai, batez ere Raúl López falta izan denean, antolatzaile moduan, eskolta moduan ere etekin handia ematen dio taldeari, eta aukera izan du Grimauk erakusteko minutua jarraian jokatu ezkeo eta errotazio luzeak izan ezkeo, emaitza baikorrak lortzeko jokalaria dela. 14 eta 10 da zer, urratsak izan aldira? Alda batez zuen. Ez falta, Mumbrúrena hor. Pertsonala erasoan, lehenengoa. Hor, blokeoa. Bai, blokeo horretan. Eta berriro ere erasoan beraz, Buduknost. Ivanovic, Raúl López dauka aurrean, bai. Pertsonala. Egin dior garbi Tuzko Bunicek, aurrean eaman du, eta desente txikiagoa da gaina Raúl López, hori ikusiko dugu errepikapena, ez zegoen geldi inondik inora goiko blokeo horretan, ez da? Zabalik zituen, eta hor, kolpe horrek ondorioak izango ditu, agian gero, berotuko zuen, Raúl Lópezen izterra. Behetik pasana izan dio Raúl Lópezek Hamiltoni, 14 eta 10 nagusi dira Montenegrokoak lehenengo laurden honetan. 10 berdindu egin du Bilbao Basketek, baina egia da aurten Bilbao Basket hainbeste bider ikusita, kontuatu gara dagoeneko, aurten Katxikarisek partiduak lasaiago eramaten dituela. 40. minutura ondo iristeko helburuarekin. Bai, agian horrelako talde ondio bat ikusi ezkeo aurrean pentsatzen duzu baina, zera partidak lehenengo laurdenean erabaki daitezkela, baina partidak luzeak izaten dira, orduan landu beharrekoak, gogoan daukatu haindikan ze hasiera kaskarra egin zuen lehenengo partidan, 12-22 izan zen lehenengo partiala lehenengo laurdenean, eta gero kostata lortu zuten, luzapenean partida horrela ateratzea. Gaur ere Buduknosteko jokalariak oso argi irten dira, nahiko azkar jokatuz, badirudi alaitasuna eta hausartzen nahi dutela jokatu, eta pixkanaka ari dira sartzen partidan Bilbotara, baina kostata, gaur ere. Mormanek egin du saskiratzea, zabaldu egin diote bidea eta baiet esan du, onartu egingo zuela aukera hori, eta Mormanek lehenengo 2 puntuak. Hamilton jezarlekura eta Rakovic jokora, pibot aldaketa. Orain arte Mumbrú da jokalaririk onena. Bilbao Basketen 8 puntu sartu ditu, 6 minutu jokatuta gero. Barrura berriz ere, eta oraingoan hor, Morman iruditu zait, zegoela Buniczekin, aldaketaren batean, ez du gelditu. Bai, eta berriz ari da jokatzen, oso jokalari indartsua da, hor barruko aldean jokatzeko, 2 metro eta 6 zentimetro, baina oso zabala, eta badirudi zaitasuna dituztela hor mozketa hori ondo zaintzeko. Hor bairukoa, bai, barrura! Adrian Morman besteak beste horretarako ekarri dute, ez da? Kantxa zabaldu, bazterretara jo, eta nola jaurtiketa oso ona daukan,
orduan zaila da defendatzea, lau handi bat. Jaurtitzailea da, eta lau arin moduan jokatzen du, oso lau modernoa esango nuke gaina, asko irikitzen da, jaurtitzailea, eta hor Budunostek zaila izango du, ondo defenditzea, eta eguna baldin badu jokalegi frantziarrak gaur puntua pilatzeko aukera izango du. Grimau aurrerantza, Ausar, ez, buelta erdia ematea erabaki du, eta konturatzen ari zarete, 24 segunduko kronoa ez daukagu. Beraz, kantxakoari begiratu beharko diogu, 10 segundu, oraindik ere jabetza honetan, Bilbao Basketek. Grimau, Rakovicen aurrunekoa da, barrura, garbi serbiarrak. Gehiegi flotatu dio hor defenditzaileak, Grimauk egin du keinu bat erreberso baten bidez gainditzeko bere defenditzailea, eta ondo defendituta zegoen moduan ikusi du Rakovic bakarti zegoela eta oso ondo manatu dio baloia. Bost da orain jokua antolatzen. Podgoritxakoentzat lapurtu. Hor baloia Grimauk bera bakarrik eta nondik etorri da. Erdiko kaletik, Rakovic, beti ere kontrarasoan lagundu egin behar duela pivotak, ez da? Hemen ikusten dugu nola jarraitu duen eta saria nola lortu duen. Hor Grimau kexu zen, ez falta egin diotela, baina ikusita ze gertatu den gero alperriko protesta izan da. Eta goitik lehenengo aldiz, Bilbao Basket partidu honetan. Raul López, kanpora, Mormane keinua, jaurti bai baina sartu ez, errebotearen bila bera joan da eta begira nola hartu egin duen baloia eskuartean berriz ere. Erakutsi du, Mormanek gozea baduela. Bai, gogoak eta badirudik gaur bere buruan dagoela partida hon bat ezetzea, aukerak izango dituela ere minutua jokatzeko, badakilako gainaz Basilea izez dago, orduan egaleko moduan ere agian jokatzeko minutu batzuk izango ditu aukera, eta pozik ikusten dugu Frantziara. Bai, eta berakin berriketan egin izan dugunean ere beti esan izan digu. Oso gustora dagoela Bilbon, oso gustora dagoela taldean noski, baina falta zaiola minutuak jokatu eta lehiak eta erritmo hori hartzea, harrapatzea. Bai, lehen aipatu dugu, ez zaila daukala, erritmoa lortzea, eta hemen lesio bat izaten baduzu eta galtzen badituzu, 2 edo 3 aste jokatu ezinek, nola besteak ere ona diren, ez da? Pentsa, ez gero bueltatzeko zezailtasunak dituzu. Kolpea Espainetan, bai, Milosevicek itxura batean, kolpe bat jaso du hor Espainean, eta ea odolik zeukan. Begiratu diote epaileek, Grimau jaurtik eta libreak eginez, lehenengoan ez du asmatu. Eta Milan Milosevic, odola baldin badukado ez, ezarlekoan ikusi duztu hor, konturatu altzarete. Bilbao Basketen armarria edo ipini beharrean, Atletikena ipini dute, futbol taldearena. Bueno, Montenegron norbaitek hanka sartu du, kale egin du, ez da? Bilbao behiratuko zuen. Hala ematen du. Eta Atleti futbol taldea da. Ez saskibaloi taldea, hau Bilbao Basketa. Agian Real Madridekin eta Barcelonakin gertatzen dena pentsatuko zuen, ez? Dena talde bat dela, ez da? talde berdin izan. Futbol talde handiak inguruan daukala besteak beste saskibaloi taldea. Ez, Bilbonez. Europan zehar, badaude kasu asko. Bueno, badaukagu gaurko partidurako anekdota txikia. Beste bat ere bai, gure ikuslei esango dieguna, kontatuko dieguna. 19 urte dala Katxikarisek hementxe egin zuen debuta entrenatzaile nagusi modura. 19 urte pasa dira. Eta orduan AEK-an zegoen, Greziako taldean zegoen, Georgios Kalafatakis zen entrenatzaile nagusia, bota egin zuten, orduan ere halako gertatzen zen, orain 19 urte ere bai. Eta bigarrenari eman zioten aukera. Orduan 33 urte zituen Katxikarisek. Saporta kopa zen, egin kontu, Saporta kopa. Aspaldiko kontu. Final amaseirenak hori da. Galdu egin zuen Katxikarisen taldeak orduan, AEK-ak, Buduknostek bota egin zuen, kanporatu egin zuen Saporta kopatik. Eta baldakizu, zein izan zen Buduknosteko saskiratzailerik onena? Entrenatzailea. Hoi da, aldalu, ondo. Dejan Radončić izan zen orduan saskiratzailerik onena.
19 urte eta gero, biak entrenatzaile elkarren kontra, berriz ere. Bitxikeria. Eta Arlaukas, zegoen haekan, jo Arlaukas. Aspaldiko kontuak, baina Katxikarisek lehenengotik ze talde tokatu zitzaion, ze multzo tokatu zitzaion ikusi zuenean, da berarekin berriketan egitera joan ginenean, informazio bila eta zer iritzi zeukan, da bi gauza esan zituen. Favoritu gu gara aurrera egiteko, eta bestea, Buduknosteko kantxa badaukan gogoan, antxe egin nuen debuta eta. Horrari da, Muerman, gogotsu, grina bai, baina oraingoan adibidez behar bada ez zeukan, berak bakarrik. Ez, akatzekin ondoren hor nik uste itxu-itxuan joan dela baloi hori lapurtzea eta falta nahiko garbia eta nabarmena egin du. Eta zigortu egin dute, behare kontuetu egin da segituan, purruta jaso du, Katxikarisena eta guain aukira. Herbel, kantxara berriz ere. Eta arnazestuka batzutan gehiegi egin nahi izateara ez da ona izaten. Hori sarri ikusiko duzu zuek entrenatzaileok, ez da, zer den alde batetik onena eman nahi, baina bestetik onena eman nahi horrek gehiegi berotzen du burua. Bai, kontrolpean izan behar duzu, ez mugimendu guztia, jakin noiz hartu hori duzuen eskuak edo ez, noiz defenditu gorputzarekin, noiz juen edo ez, bultza erremotean, eta hemen ikusi dugu itxu-itxuan jondela, ez. Bea konturatu da, aukera izan du saskiraketa bat lortzeko, hor zuzendu egin behar du, egin du hor aidean jauzi egin ondoren jaurtiketa hori, eta hor motz gelditu ondoren, nahi zuen zerbait zuzendu eta okertu egin du gehiago. Raúl López, bigizon zituen gainean, galdu egin duela baloia. Bai, ni ere Katxikaresekin bat nator, iruditu zait, ea? Bueno, ez, ikutu, Raúl Lópezek ikutu du bostek, behar bada pertsonala egin dio atzetik eskuan eman da, ez da? Baloia ikutu egin dio hor bostek, baina azkeneko momentuan atzamartutakin beak ikutu du. 23-21, Buduknost erasoan, barrurako baloi hori, etzen ona, Bunitxentzat, Grimau, Zisis eta Raúl López, jaurtik eta urrunekoa da, bai, barrura eta irukoa. Zisisen jaurtik eta barrura eta irukoa, eta begira ze txikiari diren orain, Raúl López, Zisis eta Grimau, ez da oikoa. Bi antolatzaileekin ari da jokatzen, 3 antolatzaileekin esango nuke ikusita da ez, nola jokatu duen orain arte Bizkaia Basketek, eta badirudi ez, etekin handia ari dela lortzen, kanpokaldetik. Bost, jaurtik eta urrunekoa zen, hor Txirrina jo aurretik egin beharrekoa, baina ez da sartu. Grimau, azkena da, eta ez da hau ere, beraz, 23, Buduknostek 24, Bilbao Baskete bak goitik bilbotarrak, lehenengo laurden amaitu denean. Eurokopa da, Eurokopako 5. jardunaldia, Buduknost eta Bilbao Basket aurrez aurre. Eta oraingoz lehenengo laurdena bukatu denean bat goitik bilbotarrak. 23 eta 24. Aurretik hasi dira Montenegrokoak, baina gero poliki-poliki partiduari neurria hartu dio, eta batez ere Bilbon gertatu zena ura gogoan hartuta ikasi dute nonbait, eta azera-azeratik esnatu dira Katxikarisen mutila gaur. Bai, azkar jokatzen duen taldea da Buduknostekoa, eta abiadura horrekin baloi asko galtzen ditu, ez, dagoeneko 8, eta horrek eman dio aukera, ez, Bilbori hurbiltzeko pixka bat marka joan, gainditzeko eta lortzeko, ez, abantaila txiki hau. Hala ere ikusten ari gera oso ondo jokatzen ari direla orain. Herbel! Bilbotarrak nahi bezala errebotea zainduz eta erasoan 3 jokalari txikiekin egokituta, ez, Buduknosteko jokoan. Zein garrantzitsuak izaten diren boladak. Behin bolada on bat harrapatu ezkero, eutsi olatuari. Eta alaxe dago Bilbao Basket denboraldia hasi denetik. Eta gainera igerri egiten da, noski. Irabazteak lagundu egiten du, baina igerri egiten da taldean ere ondo konpontzen direla nonbait kimika esaten den hori, ez da? Bai, kimika asko dauka, hori egia da, ez, eta konfiantzare, bai, emaitz positiboak hori ematen dute, ez, konfiantza lan gogorra egiten ari gera, baina emaitzak lortzen ditugu, orduan jarraitu dezagun, ez, bide hortatik, eta ikusten ari gaia
esan duzun moduan, ez? Taldeko joko hori oso sendoa dela, konfiantza dagoela, ulermenare bai, eta disfrutatzen ari direla jokalariak. Rakovic, eta beste kontu bat ere bai, konturatuko zineten, jakina, baina Bilbao Basket Geskap publizitate gabe dago, albistegietan behin da berriro esan dizuegun moduan, tratua itxi egin zuten, eta dagoeneko Geskap ez da babeslea. Azkenengoz, Leopolden kontra Bilbon emandako partidu horretan, Urase izan zen Geskap izenarekin, Bilbao Basketek jokatu duen azken norgehiagoka orain, beste babesle baten bila dabiltza, eta noski, urtea amaitu aurretik nahiko lukete lortu ezkero zein den esan, eta baita izena ipini ere kamisetan zelengoan, Munbrurekin egon ginenean, galdetu egite zion beste kazetari batek, gure redakzioan galdera daukagu, edo eztabaida daukagu, kamiseta nola da politagoa, publizitatearekin edo publizitatearik gabe, kamiseta beltza, ezta? Eta Munbruren erantzuna garbia. Nik nahiago dut publizitatearekin, dirua data. Ez estetikagatik, baina hori dirua da, eta gustora hartuko du taldeak dirua noski. Noski bai, erantzun zuzena eman zion hor Munbruk. Ez daki ba. Azer izarra da. Hori da. Ez da, atzo goizean jaiotakoa noski Munbru. Ziziz, Raul López eta Grimau dira txikiak orain. Rakovic eta Herbel handiak Bilbao Basketen atzeko pasea, Rakovicek ez. Errebotearen bila Herbel, ez du asmatu, baina goitik dira Bilbotarrak bosti, ez dio pertsonala egin. Rakovicek hor, eta egia esan Buduknosteko entzat ere ez da erraza izango gaurko partidu jokatzea, ze honezkero, 3 lau bider ikusi dute bideoan, miribilan gertatutakoa, eta ezin sinetsita egongo dira. Egia da baita ere gazteak direla oso, eta ikasteko balioko dira. Bai, aurtengo denboraldian nik uste deskarmentu moduan, ez esperientzia lortzeko aukera izango dute. Eta ibilbidea hori ere bete behar da, ez? Eta, bueno, ala ere ausartari dira jokatzen. Uste gabean harrapatu zuen orduko Geskap Bizkaia, lehenengo partidan, baino gaurko partidan nik uste beste bide bat joala, bai, beste bide bat joala. Izan ere ura zen, Herbelena, saskiratzea, ura zen, lehenengo partidua Eurokopan lehenengo norgehiagoka aurten Bilbao Basketentzat, Euroligatik gainera bueltan, igaz honen artean egon eta gero, eta ez zuten euren honen eman estuta larri euren burua ikusi arte, eta egia da gero Buduknostek gainotzeko partiduetan ere ez duela orduan bezain bateko ondo jokatu. Bost goitik, Bilbao Basket, Popovic, Alexa Popovic, baloia kanpotik jokatua zirukoa du Bostek, ez da sartuko, errebotea Rakovicek. Barrukaldean baino, kanpokaldean nahi dute erabaki partidua Montenegrokoek, eta orain arte behintzat ez dute asmatu. Ziziz, berak jaurti, ez da sartuko, errebotearen bila Rakovic, eta azkenean Grimau nola hartu duen gainera, hori da baloia erabiltzea, hankartetik jolasean horixe behartzuelako, egin du, jaurtik eta Raul Lópezek errebotea Herbelek, eta pertsonala, ala ez? Marra zapatu du, ez? Bai, baina Herbelek eskatzen. Baina nik ere horixe ikusi dute, Hor nahiko garbia. Baina ez du ikusten hanketan. Bai, baina falta ginen doren zapatu du, 25 eta 30, Milosevic berriro ere jokora Podgoricako taldean. Historikoa da, Europan noski. Lehen Jugoslavia eta Montenegro denetik, independentea denetik. Ligak Buduknostentzat izan dira. Antza gustora dago Bosteko honekin, Katxikariz, ez du aldaketari nahi eta atxeden beharra ikusi arte, Zizuz ez da konforme pertsonal horrekin, baina bai, adierazi egin diote, eta orain epaileari, hau ere aseri txarra da, lehenengo keja, eta gero baietz. Atzamar potoloa gora. Pertsonala egin dio bai. Falta nabarmen izan. Bai, movimentuan zegoen, eta hor Herbelek esan dio, beha zegoela laguntza egiteko horratzean. Eta orduan onartu egin du. Ez ikusita gainaz nola dagoen partida, gehiagin arrastu gabe, komeni zaio, ez? Berdin jarraitzen. Bai, garbi. Bilbao Basketek partidu harina, lasaia eta garbia behar du.
Berriz ere 24 segundu. Jabetzan bete egin dituzte Buduknostekoek, baina jaurtiketa ahal bezala egin eta errebotea, bigarren aukera etxeko entzat izan da. 27 eta 30. Mumbrú eta Rakovic etzen hori erraza. 3 gizon zituen gainean eta defentsan. Nikola Ivanovic da berriro ere joko antolatzen. Errebotea Mumbruk aurrera, gora. Baina bakarri dago Herbel. Ez du lagunik orain Zisis bakarrik iruko egiteko. Bai! Greziarraren irukoa. Zisisek, Nikos Zisisek sartu egin du 27 eta 33. Oraingoz, hauxe da diferentzia nagusia, 6 goitik. Bai, eta ikusten ari gara gainaz transizioan oso zaila dukatela defenditzea, ez etortzen dira... Atletik berriz ere. Atletikeko 33. Erasoari begira bakarrik jokatzen duen taldea da, Buduknostekoa, eta badiru defentsan lan gutxi egiteko gogoakin kantxaratu direla, ez? Eta erasoari begira jokatzen badute, bilbotarrak ere nagusitasuna erakusiko dute. Badakite bai. Asarrea, Dejan Radonjikek. Gaur partidu hau prestatzeko, miribilakoa ikusi dut, eta ze aurpegi gelditu zitzaion entrenatzaileari, noski, hango azkenengo minutu hartan gogoan daukazu, ezta? Bai, izugarri izan. Nola eman zion buelta, jaurtiketa libreetan ez zuten asmatzen. Bai, baloi galduak ere bai. Hori da. Eskarmentua falta izan zitzaien orduan Montenegrokoei, eta aurpegia erabat zuri gelditu zitzaion Dejan Radonjici. Ezin zuen sinestu, nola ba? Sinestu zina nola galdu zuten, ez, aukera. Ikusita nola eraman zuten partida guztia, tamalez beraientzat galdu egin zuten, baina horre ere... Eta biribilako jendea berriz disfrutatu, gozatu, bai, beste iraulita ikusita, ez da? Markagailua erabat iraulita ikusita. Bai, azkeneko minututan gainaz presioa eginez, izugarrizko laugarren laurdena jokatu zuen, 28 puntu lortu zituelako hor talde bilbotarrak. Bai, eta 74 berdin du, eta gero Marko Popovicek iruko bat sartu zuenean, hala ere eutsi, Fedea, eta noski, gogoan izango duzue, Basileiadisek egin zuen azken jokaldia, Naita jo Uztaian, errebotea berak jaso eta bikoarekin berdin duta luzapena. Hor da, 6tik bat bera ere ez, irukoetan Buduknostek. Horrela ez dago kapote jokatzerik. Eta barruan ez dira nagusi, ze Li, lehenengo minututan Gerald Li ipini du, baina gero ez da agertu. Ez, gainaz gaur gutxi bilatu dute ez barrukaldea, kanpokaldetik ari dira jokatzen, eta ikusten ari gera zenbaki horiekin zaila egingo zaiela partida aurrera ateratzea. Hausat ari dira jokatzen, azkar nahi dute jokatu blokeo zuzen batekin, biru pase egin ondoren jaurtiketa bilatzen dute, baina transizioan ezin dute gelditu ez bilbotarren jokoa, eta hor behin eta berriro. Nagusi, irteten dira bizkaitarrak. Zisis, baloia gora eramanez, aurrera. Raul López orain atxeen hartzen ari da, Mumbrú ipini du azken minutuetan Katxikarisek, jaurtiketa ez, ustela, Herbelek errebotea, Ivanovicek gora. Ivanovic eta Milosevic. Ez dagoela bultzadarik, hala ere hor, buelta erdia eman duenean, Viktor Batzek ez du aurrekitu lagunik, ondo, kontrarasoan orain, Biko, kontraraso bizkorra, Grimau eta Zisisen artekoa. Bai, bieta baten aurka, oso ondo jokatu du Grimauk, barrukaldeaino eraman hor defenditzailea, bazirudien momentu batean berak nahizuela bukatu, baina hor etorri zaionen momentuan banatu egin dio Zisisi. Bikaina ari da jokatzen, Kataluniarra. Zenba bider egiten den hori entrenamentuetan, ez da? Begira, baita partiduetan ere. Ara, zer egin dion orain, Ivanovicek, Hamiltoni, baina Hamilton ez da txikia, haundia da gero, eta naiz eta lehenengo keinua jan egin duen, bigarrenean ere hortzen, aurrean. Nagusi, jaun da jabe,
orain arte Bilbao Basket Buduknosten kontrako partidunak. Bai, zerbait pixka bat gehiago estutu du gainaz Bilbot bere defentsa, eta orain ezin dute ez paseko marra bilatu errez, zaitasuna ditu, eta hor ikusten ari gara baina eta berriro ez jabetza gortzear jokatzen dutela. Orain txikitu egina izan du baloia Buduknosteko jokalariak, Mihailovicek, baina ez du jokaldia bukatu. Eta Mumruren pertsonala, hemen da kontrarasoa, goitik bera, Grimau, parean zeukala apurtu egin nahi izan du. Baloia sare barruan, baina ez du asmatu. Eta gero, hor, pertsonala Grimau. Ez Mumruren falta izan du. Oh, bai, bakatu. Mumruk. Jaurtik eta libreak eginez, Zedomir Viktovac, 30 urte ditu honek. Partizanekin, Euroligan ere jokatutako mutila da. Errebotean, ondo dabilena normalean, baina gaurko partiduan jai daukate. Orain arte behintzat, Buduknostekoek jai daukate. Eta, egia esan, dagoeneko 5. partidua ikusten ari gara lehenengo fase honetan, tokatu zaizkion arerioak, tokatu zaizkion kontrakoak, ez dira ainonak. Begira zer egin duen hor Grimauke, 3 gizon zituen. Bai, inguratuta zegoen, eta hala ere buelta erdi hortak. Eta sartu, buelta eman, ikusi non dagoen uztaia, eta baloia barruan utzi. Esaten izun, Josan, Espiru adibidez oso gaizki, ikusi genuen, ez du partidu bat bera ere irabazi. Lukoil ere, Amerikarrak bazirudien buruz-buru jokatzeko onak, baina talde moduan ez. Eta hause, areriorik onena, talde moduan bai jokatzen dute, hori egia da. Gazteak dira eta talentua badute, baina Bilbao Basketen alboan talde tikia. Bai, gazte xamarra eta Europan zehar jokatzeko oraindik falta zaion taldea da, ez? Errestasunak izan ditu. Lehenengo fase hontan talde bizkaitarrak eta, bueno, hala ere erakutsi beharra izan du, ez? Nola jokatzen dan, nola defenditzen dan, eta partidu zail bat izan zuen lehenengoa, ere aurrera ateratzea lortu zuen. Eta nire ikuspuntutik hauek dira, ez, bi talde hoberen. Bai. Baina gaur galdu ezkero, eta badirudi galdu egingo duela Buduknostek. Azken jardunaldian, dena jokoan, aurrera egitea edo ez, eta Sofian, Lukoilen taldean. Lukoilen kantxan esan nahi du. Aberaxa kontuan izan berko dute gari. 32 eta 37. Ivanovicek egindako jokaldia aparta. 5 goitik. Nagusi ikusten ari gara Bilbao Basket, baina gero betikoa partidua bukatu egin behar dira. Partiduak 40. minutuan, edo luzapenean, irabazi behar dira. Kanpoan behar du lagunai Hamiltonek ez du aurkitu, bultzada azkenean da pertsonala izango da. Lehenengoan kale, bigarrenean ezin, hirugarrenean erabaki okerra. Hor kale, horrezin, eta gero, noski, behin baloiaren bila joan ezkero gorputza handi hori, ezin ba, erdibidetik kendu. Parisetik etorritako estatu batuarra, Hamilton, eta Rakovic berriro ere itxura batean, jokora Hamiltonen ordez. Eta ez pertsonalengatik, ez zaio gustatu nonbait. Begira hor. Esplikazioak emanez, ezta? Errazago ematen dira olako partiduetan. Bai, pazientzia gehiago behar du gaina Hamiltonek, ez? Horrelako pivotarinekin zetasunak izan ditu. Gustatzen zaio gehiago borrokatzea partidak, gaurko zenbakiak ez dira onak, 9 minutu jokatu ondoren 2 puntu bakarrik, errebote bakarra ere bai. Eta, bueno, ikusten dugu, ez? Zaila egiten zaiola, jokatzea berein auka. Ezingo du oso gogorra izan du Brooklynen jaio zen Hamiltonek, aita kartzelan eta gero osaba ere hil eta horrelakoak gertatu izan zizkio eta saskibaloiari esker egin omen du bizitzan aurrera. Horrelaxe irakurri dugu aste honetan egin dioten elkarrizketa batean.
Garai gogorrak ez dira betirako izaten jende gogorrarentzat, horixe, esan omen zion aitak, eta begira, eutxi egin dio horri, ez? Ez du balioko, bada espadan ere, Zisisek jaurti, Baina, abia durantzikoan eta hor aukera izatu ez, jaurtik eta botatzeko. Eta gogoan izango duzu gainera, Zisisek Bilbon jokatutako partidu hartan, 3 bat jaurti zuen, lehenengo epaileek 2 jaurtiketa libre eman zizkioten, gero 3 sartu zituen eta Ari Ezkerrak iritsi ziren besteak beste. Egia da. Bada espadan beti ere jaurti egin behar dela alegia, ez da? Hori seguru. Ikusita gainaz nola dagoen audia, hori beti egin behar da. Falta pitatu ondoren, aukera badi malkazu, bukatu. Bukatu jokaldia, hori da. Bukatu jokaldia. 2 minutu pasa. Lehenengo zatia bukatzeko 33 eta 37 aurretik da Bilbao Basket. Zisis, kanpoan du Herbel. Barrura, ondo. Belgikakoak. Posizio horretatik ere badaki jaurtitzen. Barruko gizona da, baina 4 metro, 5 metro horietatik ere badaki jaurtitzen. Lehen noiz benka 3 marrare bilatu zuen, porcentaionakin, baina aspalditikan porcentaiak asko jatsi dira eta talde honetan ere jaurtitzak hobeagoak badaude, ez? Orduan, hor 3, 4, 5 metro inguru hortatikan jaurtiketa egiteko doa izugarri ditu jokalari. Bai, eta rolak, ezta? Jokalariek beti esaten dutena. Ona izaten dela, talde batean zaudenean, zure rola, zure papela edo zure egin beharra, zein den jakitea eta horixe betetzen saiatzea. Bai, hortarako dago entrenatzailea eta gero jokalariak egoak ere bai, onartu behar du, bai. Hori da, ze jerarkiak eta ezin ikusiak eta norberaren estadistikak. Gauz asko izaten dira jokoa. Zaerak. Katxikariz, esan dugu gaur albistegian, Grezian agertu denez, Greziako selekzionatzaile modura nahi dute, baina baita Errusian David Platene ordezko izateko ere. Eta gainera, agertu da, tratua hitzez edo eginda daukala, 4 urterako, Liga Endesan eta selekzionatzaile modura aldi berean bintzat ezin da. Eta oraindik beste urtebete dauka Bilbao Basketeko entrenatzaile modura Katxikarizek. Baina, nonbait, bada, zarata, Europan gustoko omen dute Katxikariz entrenatzaile moduan. Egia esan, sekulako denboraldia ari da egiten bere taldea. Bai, egia da, ez? Iaz ere denboraldi bikaina bete zuen, oroar, eta urtengoa ikusita nola hasi den, nik uste ikusmiran izango dela. 34 eta 39, kontrarasoan, azkenean atzetik etorrita, sartu egin du baloia barrura Viktovacek, Alexa Popovicek ez du asmatu lehenengo, baina Viktovacek bai, 36 eta 39. Estutu egin dute markagailua berriro ere etxekoek, Podgoritzakoek, Munbru, Rakovicen bila, hor da Rakovic. Urratzak. Bai, lehenengo ikusi egin du, baina paserik ez zeukan, eta orduan pasearen zuloa bilatzeko pauso bat gehiago eman du, ezta? Hemen ikusiko dugu. Bi eta hor, bi oina mogitu ditu. Bai, jo egin diote belaunean ere bai. Ba, ez pare, mogitu egin ditu. Bai, ez bat bakarrekin ez da. Babesteko. Bai, ez da, kolpe bat hartzeko hor belaunean, arrisko zeko. Kanpora, gora oso, baina hala ere baloia hartu, egin du, eta gainera jaurtita sartu, oso ondo Mugosak, Marko Mugosak. Hau gaztea da, 21 urte besterik ez ditu. Eta 20 urte zazpiko Europeoan saskiratzerik onena izan zen. Metroan da 85. Hor da jokaldia errepikatuta, ausart, eta gogor. Horrela jokatzen dute, ikusten ari gainaz behin eta berriro Budunosteko jokalariak nahi duten jokatu. Azkar, Koño, ipini dute Bilbao Basket. Konturatu da noin bait. Katxikarizi ikusiko zioten hemen. Gure antzuten ez dira izango noski. Atletiken eskudoa edo armarria zen lehen. Orain ja zipini dute Bilbao Basketena 28 eta 29. Estutu egin dute berriro markagailua. Montenegroko. Bai, ikusten ari gara gainaz, hor momentu larri bat izan dute, baino badirudi, ez? Ez dago, arduratuta pentsa Sabovitz. Ez gustora dago, Hizkuntzak ere lagundu egingo dioan, Etxe inguruan. Egia esan, ikusi dugunaren arabera ez dauka arduratzeko arrazoia handirik presidenteak.
Goiti da markagailuan Bilbao Basket, baina batez ere jokoan. Hori bai, gero partiduak bukatuta irabazi egin behar dira, baina sensazioa hoixe da, nagusi direla. Hala ematen du, baino, esan duzu moduan, partida jokatzen berdira, ikusita gainatzen nola egiten jokatzen orain arte Budunosteko taldea, gustora, ez? Noiz benka korrika eginez, saskirak eta erreza bilatuz, transizioan maite duten jokoa erabiliz, eta jokalari gaztea gainaz erakusten, ez? Trebea direla erasoari begira, eta joko horrekin nagusitasuna erakusten dutela. Gero ikusin bezala gertatzen den bigarren zatian. Defentsa gehiago estuten duen Bizkaia Basketek bere esparruan, eta ikusin da, ez? Nola moldatzen diren gero Budunostekoa. Begira, Mugosa gazteak hiruko jokaldia atera duta partidua berdindu egin du berriz ere. Ez dagoela garaipen merkerik. Azken minutuan sartuko gara lehenengo zatian. Mumbruk, bera bakarri jokaldia egin behar, eskuak luzatu eta bai. Nik uste berea izan dela, baina hor Erbel eta Rakovic laguntzera etorri dira. 29 eta 41. Hor lehenengo Alexa Popovicek. Bestaldetik bai, berea da, saskiratzea. Ze ondo mugitzen ditu noinak, hemen ikusi dugu, ez? Buelta erdia, keinu bat alde batera, bestera, geho... Eskua oso luzea dauka, besoak oso luzea ditu. Urratz luze bat eman ondoren. Hori da. Eta azken mugimendua eskumuturrarekin. Pilepic da berriz ere jokoan, aserako bostekoan ipini du Katsikarisek, baita azken minutu honetan ere. Bigoitik, Bilbao Basket. Jokoa antolatzen Ivanovic, Montenegrokoentzat. Alexa Popovic bera bakarri sartuko da. Ondo hor Erbel. Ez daukagu, zenbat segundu falta diren, 3 angoian. 3 bakarri falta ziren, horregatik jaurti dute. Eta hala ere errebotea zuria da. Alexa Popovic bakarrik ez da sartuko. Errebotea eta azken jabetza. Lehenengo zati honetan beltza. Bilbao Basketentzat. Hala ere hor Popovicek aukera bat zeukan, ez, jabetza guztia gortzeko. Eta premiarik etzeukan barnekaldi hori bilatzeko, ez, ikusita gainaz nola zegoen kokatuta Bizkaia Basketeko defentsa. Baina desorekatuta iruditu zaio behar bada zegoela kontrako taldea, ezta? Hala ere... Errebotearen bila joan direlako. Ikusita nola zegoen markagailua, bai. zeukan premiarik, ez? Hori da, kokatzeko gainazkar. Zuzenena, lasai, eman berriro antolatzaileari, ezta? Eta egin, jokaldia. Bultzatu egin du hor, Ivanovicek. Ziziz, oker ezpanago, bai. Eta beraz, azken utxarte bat egongo da, lehenengo zatia bukatu aurretik. Bigoitik dira Bilbotarrak, eta gogoratu egingo dizuet, bien bitartean, Valentziak irabazi egin diola Banbit taldeari 70 eta 84, beraz Perasovicen taldea taldeburu izango da, multzoburu izango da hurrengo fasean, eta Bilbao Basket multzoburu baldin bada, talde berean egongo dira. Eta bestetik, Cajasol, etxean, Sevillan, galtzen ari da Zerdenaren kontra, 24 eta 36, baina partidu hori 8:30 hasi da. Gogoan izan, Cajasolen kontra jokatuko duela zuzen ere, baina Endesa Ligan igandean Bilbao Basket. Eta partidu hori ere, ETBen eskainiko dizuegula zuzenean, igande guardian, baina lehenago, baita Caja Laboralena ere, Josan, garrantzitsua gero FSen kontrakoa. Hoi da, irabazi berra, berriz ere. Lehen hasieran etxeko lanak ondo eginez, eta orain, azken esprinean egin behar, ez da? Noski baiet, eta irabazten badu aukerak izango ditu, aukera hobeagoak, ez, zailkatzeko hendikan topa maseri begira. Kontutan izaten badegu azkeneko partida Txebitaren aurka jokatuko duela Gasteizen datorren astean, baina lehenengo helburua Anadolu Efes irabaztea edo gainditzea izango da. Hemen, ara, sartu egin du. Oso ondo, Ziziseko kerezpanago, 29 eta 43 beraz. Lehenengo zatia bukatu denean Bilbotarrak goitik. Bat goitik ziren. Lehenengo laurdena bukatu denean, eta orain berriz, 4 goitik. Nagusi Bilbao Basket, eta itxura ona partidua, Bilbotarrentzat. Bai, kontrolpean dauka, ez, aldea ez da izugarria, baina hala ere ikusten ari gera, nahiko txukun nahi dela jokatzen, bai Mumbrú, bai Ziziz, Rakovic ere bai, hor barrukaldean, Mormanek bere lana bete du, talde moduan txukun ari dira, 43 puntu lortu dituzte etxetikan kanpo,
etxean Budunostek 39, ez gutxi eta ez asko, baino nik uste ondo kudeatzeko aukera da. 39 eta 43, atsedenaldia orain, gero arte. Arratsalde on da, ongi etorri da noi berriz ere. Eurokopa da, Eurokopan 5. jardunaldia, Budućnost voli 39, Bilbao Basket 43. Horixe, lehenengo zatia bukatu denean emaitza, 4-goitik dira Bilbao Basketekoak. Partidaren hasieran Budućnost aurretik izan da, baina gero ikusi dugunaren arabera, Josan, Bilbao Basket nagusi da, gaur irabazten baldin badu lehenengo postuan bukatuko dute hasierako fase hau, eta multzo buru moduan sartuko dira bigarrenean. Bai, emaitza nahiko adierazgarria da, ez? Orain arte, badirudi nagusitasun hori ez dela, ez? Ikusten zenbakietan, baino jokaldetik nik usteet asko hobeagoa dela, ez? Bai, mendean hartuta dauka partidua Bilbao Basketek, bai. Taldea. 23 eta 24 lehenengo laurdenean. Eta bat goitik orduan. Bai, eta 16 eta 19 bigarrenean, defensa zerbait hobeagoak izan direlako, baina hala ere azkeneko 2 minututan joko ero horrekin aukera izan du Budućnosteko taldeak hurbiltzeko markagailuan. Baina, bueno, nik esango nuke adierazgarri moduan hiruko marra mendikan ez dutela bat bera ez dute sartu estreinatu, ez 8tikan utz Budućnosteko jokalariak eta 5tikan 11tikan 5 sartu dituela bilbotarrak, ez? Orduan nik uste ez dutzen badu zerbait gehiago defensa aukera izango duela ihes egiteko markagailuan eta lasaiantzean iristeko bukaeran. Hasi da bigarren zatia. 4-goitik ordaukazue markagailuan Bilbao Basket eta Rakovicek pertsonala egin dio Alexa Popovic'i lehenengo jokaldi honetan. Ausart sartu da hegalekoa eta jaurtiketak izango ditu. Aipatzekotan gogoratu Bunic izan dela saskiratzailerik onena lehenengo zatian Budućnostekoentzat eta Viktovacek ere 9 egin dituela. Baina apenas ikusi dugu Gerald Lee, Bilbon jokatutako partiduan pivot onena bera izan zen, 2 puntu baino ez ditu egin. Bai, Ivanovic gaztea bere lana betetzen, baina badirudi, ez? Jokalario berenak gaur 2 pivotak direla, bai Vitkovac eta Bunic, 9 eta 12 puntuekin babetzen. 41 eta 43. Ziziz eta Pilepic, berriz ere bi txikiak, hasierako bostekoan ipini dituen berberak. Orda Erbel, bai badaki ez zaio astu. Entzun egin dizu. Josan, entzun egin dizu. Lehen botatzen zuen hirukoak botatzen zituen, begira, hor. Aulkia begiratu du, aipatutako datua ere bai. 9tik bat bera ere ez, Budućnostek 11tik 6 Bilbao Basketek. Bai, baloi beroa, jarri ote hor esku artean, bakarrik zegoen, bakarrik ikusi da eta egin beharrean ikusi da, ez, hiruko saiakera hori eta gero aulkira begiratu ondoren, arnasestuka ikusi dugu, ez. Esan ez, bueno, sartu egiten. Etzen hau, tokatzen zena, etzen hau, pentsatuta geneukana. Agian ez, baina baliozkoa da. Baina jokalariak erabakia kantxan hartu behar dituzte, eta asmatu eta gero, noski. Ondo! Azkarra da, Alexa Popovic, oso azkarra. Bai, hemengo partiduan ere ikusi genuen, Popovicek partidu polita egin zuen orduan ere bai. Eta 9 puntu, baina 4-3, 6 errebot ere bai. Eta gaur ere, poliki ari da bere zenbakietara iristen. 8 sartu ditu. Eta dagoeneko 13 minutu jokatu ere bai. 5 jokua antolatzen. Bilbon ikusitakoaren arabera, oraindik falta zaio. Baloia ondo erabiltzen du, batetik bestera, baina ez dauka jerarkiarik, ez dauka itzalik bere lagunak antolatu eta gidatu behar dituenean. Ez baina antolatzaile pozizio hortan bikote ona osatzen dute, bai Ivanovicek eta bai Bostek. Atxeen aldi onak ematen dizkete alkerri eta badirudi, ez horrek ere etekina ematen diola taldeari. Apuntu batera ipini da, berriro ere. Podgoricako taldea, 3 segundu baino etzitzezkion falta hor. Jaurtitzeko, jabetza amaitzeko Bilbao Basketi, horregatik bota du Mumbruk, orain oso urrunetik egin dio defentsa, begiradarekin, eta jak, 48 eta 46, utxartea, atxikarizek.
Bai, behartuta, ikusita gaina ze gertatu den, hasiera hontan, desoreka lortzen ari da Buduknosteko taldea blokeo batzuk erabiliz, eta desorekan lortu ezkeo, ikusten ari gera, Popovicek eta Bostek bere abiadura erabiltzen dutela, hemen ikusten dugun zeurruti zegoen, bildurra zeukalako, barnekaldi egingo dit, orduan ez gertu jarri. Azkarra da gainera Bost. Leno gertatu zaio Popovicekin, kontu berdina, eta badirudi 9-3 partzial honekin erabaki duela Katxikarisek. Rin. Berriz ere iratzar gailua, ez da? Bai, ez da dila joan, markagailuan Buduknosteko taldea. Raúl López, kamiseta jantzita eta Hamilton ere bai. Eta Sergio eta San Berenoski. Baina, horrek esan nahi du, lehenengo minutu horietan behintzat, konfidantza emango diola kantxan ipinduen duen taldeari antza Katxikarisek. Eta Radonjic berriz, atxen aldia izandakoak esan ondoren, berriro ere bere taldea bizirik dela, hori behintzat ikusi du eta zaleek ere alaxe ikusi dute. Ea esnatu beharra dauka berriz ere Bilbao Basketek, ez dagoela garaipen errazik. Inunez, ez da Eurokopan ere. Behetik markagailuan, 48 eta 46, galdu egin du baloia Zuzisek. Badoa Bost, irukoa izan liteke ez. Ondo, Grimau hor defentsan, keinua eginez. Bost. Eta Milosevic. Popovic, Alesak Popovic berriz ere. Viktovac, Bosten bila. Eta erasoan. Urratsak egin ditu, Bostek. Asko hobeto defenditu du hain Bizkaia Bilbao Basketek, zaitaso gehiago izan ditu, hemen ikusiko ditugu, urratsak nabarmenak. Eta hor ikusten da, mugimendu gehiago izaten badu Bizkaia Bilbao Basketek defentsan, zaitaso gehiago sortzen zaizkio, Buduknosti. Baina hor dago erabakia eta aldaketa Raúl López, kantxan da. Mumbrú, poste txikira, Rakovic, gakoa behetik aterata, eta sartu egin du Rakovicek. 48 berriz ere. Zerbait hobeto ari da defenditzen Bego Zutoina, hor Mumbrú oso ondo mugitzen da, eta 2 eta bateko defensa egiten diote, 3 eta bateko ere bai, eta hor erabaki du banatu egin du hor. Asistentzia. Baina begira, ze bosteko dagoen kantxan, Kanporantza jokatu zorain, Podgoritxakoak. Popovicena jaurtiketa oso urrunekoa zen, errebotearen bila, Raúl López baloia beltza izango da. Baina esan nahi dizu, Raúl López, Grimau, Mumbrú, Rakovic ere bai eta Hermel, Legezarrean. Katxikarisek badaki, partia nahi du irabazi eta hori nahi du erakutsi, bosteko nekin. Besoa. Horra jokaldia errepikatuta, ez dakit, Mumbruri, seguruenik ez da, hor, hala, ez. Ez alderantzi izan da, Popovicen da. Mumbruk adierazi egin du nahiko garbi, kontaktua zeukala hor, eta... Zeinek adierazi du orduan, falta. Mumbruk. Baina Popovicen begiratzen zion nik, hola besteik ez neukan, ez da? Beti esaten duguna, eskuakin ez dagoela horrela defendatzen. Oain bigarrena jarraian egin du. Desesperatzen hasiko da. Mosketa hortan. Desesperatzen hasiko da Nikola. Alexa Popovic. Kanporantza, ordu irukoa berriro ere Hermelek, ez da sartuko oraingoan. Bostek errebotea, txikienak errebotea. Berdinduta dago partidua, ordu Alexa Popovic, ez. Entrenatzailea begiratu, eta ari begiratu ondoren zer egin behar duen, gero taldeari adierazi. Bostek. Popovic. Kanpora atera zaio orain. Rakovic, irukoa da jaurtiketa, ez da sartuko, laburra, baina beste aukera bat ere bai. Eta gainera Mumbrú kontrara zoraia handa zegoen. Orekatu dute defentsa berriz ere, kolpe hartu aldu ba. Begian hartuko zuen, seguruenik, Grimau baina kantzatik kanpo dago. Badoa berriz ere, pertsonala egin dio Alexa Popovicek Mumbruri. 2 minututan hiru egin ditu, titata. Eta ea Grimau. Taldekideak ez dira konturatu, Grimau min hartu duela.
eta horregatik zijotzen kontraresoa betetzeak. Begian du zerbait, Hor ikusiko dugu, errepikatuta, plastatekoa eman dio. Begian doa, nortxe. Gaina, ez zeukan beharrik, hor oso gora atera du besoa, Viktor Batxek. Zene dut hori, kirolez kontrako adierazteko moduko ere baina nik uste bere taldeko lagun bati ari zaiola esaten joateko edo alde egiteko, ez ale emate zuen. Ondo. Ez dela nahita izan alegia, beste keinu bat zela, ze bestela ez dauka zer ikusirik egia esan partiduaren gogortasunarekin. Kiroltasunez ari da. Horregatik, eta gainera hemen ere erakutsi zuten, ez direla zikinak, ez direla ilun jokatzen duten horietarikoak ez. Rakovic, keinua, Raul López berdinduta dago partidua, Rakovic gertuago, Uztaitik gertuago, Mumbruk kanpora ateratzea erabaki du baloia, baina ez diotela besoan ikutu eta beraz zuria izango da. Podgoriczakoentzat, hor da, errebotea garbi dauka lehenengo. Eta hor Bostek, azkarra da oso, eta txikia, eta behek aldetik dagoenean baloia jak ikutzen du. Ez. Goitik bera sartu behar dira, baloiak, ez behetik gora. Txeraldi berriz ere. Center modura, lanean orain. Buduk nostentzat. Grimau, zuten txikira. Laguna nun dagoen begira. Herbel dauka albo batean, ez, oraingoan ez du asmatuko, ez dago hor pertsonalik. Eta partidua berdinduta da oraindik, azken minutu terdi honetan ez da saskiratzenik. Eta hasi dira sinisten, Buduzunesteko jokalariak defensa estutzen, bi eta bateko defensak erabiliz, laguntzak oso ondo eginez, bigarren laguntzak ere bai, eta badirudi zaitasuna dituela, buruz jokatzeko Bizkaia Bilbasetek. Atzetik etorri zaio orain Rakovic, Viktor Batxi eta pertsonala egin dio. Laugarrena du, Milovan Rakovicek. Herbel gaindituta zeukan eta atzetik sartu dio eskua Rakovicek, horregatik Hamilton berriro ere jokora. Hamilton apenas ikusi dugu. Lehen konturatu zara, bai. 9 minutu jokatu ditu, 2 puntu, baina ez gutxi erakutziz orain arte, eta espero ezagun, Hamilton oberena ikustea barrukabe. Ze lehenengo zatian nagusi zela esan dugu, ala ikusi dugulako Bilbao Basket, baina kontuz. Partidua berdindu egin du lehenengo Buduk Nostek, eta baita orain goitik ipini markagailuan ere. 50 eta 48. Bru eta Herbel. Ez dago atseden hartzerik, ez dago lo hartzerik. Raul López, Bostekin orain. Kanpokaldean dauka Herbel, kanporago Grimau. Txapela ipini dio Viktor Batxek, eta sinisten ari dira, ez duk esan dakoa. Ikusten dutelako, gaurko partidan eta zenbaki izogin ezkeo aukera badaukatela, eta beak ere bere etxean indartsuak direla, eta hori nahi dute erakutsi, Hori pertsonala, kirolez kontrakoa. Garbia. Bai. Azkena zen, alde batetik, eta bestetik aurrean eraman du. Eta gaurko partida irabazizkeo, urratz handi bat emango dute sailkapena lortzeko, eta Sofiari begira maitik aste bete gelditzen da, baina gaurko partida irabazizkeo iaia sailkatuta izango lirateke. Jaurtiketa libreak lehenengo Mumbruk, lehenengoa. 10 puntu daramatza dagoeneko, eta Nikos Zisis da orain arte saskiratzailerik onena, 12 egin ditu. Bigarrena ez, baina jabetza oraindik ere beltza izango da. Ara, berriz ere Morman jokoan. Mormanek izan ditu, minutu batzuk, ia 5 lehenengo zatian, baina 5 puntu besterik ez ditu sartu, iruko garbi bapai. Gero itxutu eginda, bere buruarekin asarratu eginda, eta kendu egindu. Badezpadan, Katxikarisek. Mumbru, azpitik orain Hamiltoni eman nahi, baina defentsan oso ondo ari dira Buduk Nostekoak, eta kontuz sekulako partidua egiten ari da Viktor Batx, berak egingo ditu, hala ikusten ari gara behintzat gaurko partidu honetan
lider lanak 11 puntu sartu ditu, 21 minutu daramatza, eta bigarren zati honetan partiduari buelta berak eman dio orain arte. Posizio horretan. Behar da jokatzen gainaz buruz-buruzko jokaldietan, emaitza honak lortuz, eta konfiantzan. Bai, boste txikira iban, eta gero 3 gainera datozenean, laguna aurkitu. Genal, Li aurkitu du orain honetan. Eta 3 goitik, Buduknost. 3ko keinua Mumbruk. Jaurtik eta Raul Lopezek ez da sartuko. Bakarrik zegoen ba. Egia da gainera etorri zaiola Ivanovic, baina jaurtzeko modua izan du Raul Lopezek. Hala ere ez du asmatu. Eta orain defentsa egin behar da Txaloka noski. Montenegron, Podgorican, Buduknosteko zaleak. Mihailovic, Li, Mihailovic berriz ere. 2 segundu baino ez, jabetza bukatzeko, jaurti egin behar. Eta orain Hamilton lurrean. Itxura batean, Grimau gintzat ez dauka ezer handirik begian, hori albiste hona da. Raul Lopezek kanpora, nunda Hamilton ez da iritsi oraindik. Raul Lopezek sartu egin du. Hau ere segurua daba, honek ere bere taldeak zer eta noiz behar duen berehala igartzen du. Hor 3koa. Berotzen danean, lehenengoa kanpora bialdu du gutxigati, baina aukera izan du, ez, 3ko marra hori bilatzeko. Baina min hartuta ikusten genuenan Hamilton, atzean gelditu da, ez da erasora etorri, ea, hor da. Eskerrak. Urratsak eta defentsa ona. Oraingoan Mormanek, ze hor sekulako iturria aurkituta zeukan Viktor Bacek. Bai, gainean egin du defentsa arriskua bazeukan, 3. falta lehen pitatu diote, baina hala ere berri jarraitzen du, ez? Morman, Grimau eta barrura Hamiltoni. Hamiltonek lidu. Aurkari orain! Bestela baleko izango zen ba, seguruenik. Lik egindako pertsonala, 4. da. Horra, besteak beste zergatik zegoen Li hainbeste denbora jezarlekuan. Baina asko zeo beto ari da defenditzen, Buduknosteko jokalariak taldeko jokoa erabiliz eta laguntzak eginez horbieko zutoinean mina handia egin dute lehenengo zatian bilbotarrak, baina hain badakite ez, hori ondo defenditu ezkeo, zaitasuna dituztela hor bizkaitarrak ondo jokatzeko. Hala ere laguntza hontan Gerardlik 4. falta bete du, aukira joan da, eta orain agian Hamiltonek aukera gehiago izango ditu, ez, buruz jokatzeko edo bere ohiko jokoa erabiltzeko. Ez du asmatu lehenengo jaurtiketan Hamiltonek. Sensazioa daukat, ustea Hamiltonek partidu beroak nahiago dituela. Hori seguro. Berak ikusi dugu, dagoeneko 10 jardunaldi jokatu dira, Endesa Ligan, hemen 5. da, ezta? Eta partiduak bero doazenean, berdinduta sua eskatzen dutenean, hor da, Hamilton. Partidua biguin eta epel baldin badi joa, kosta egite zaio sartzea. Defentsa ona orain Bilbao Basketek, baina 3koa. Oso ondo jokaldia, Uztaipetik buelta guztia eman, kanpora atera, hor zegoen Ivanovic 3koa egiteko eta sartu egin du gainera. Defentsan ere ondo. Buduknost, Alexa Popovic ez. Urruntxo. Gogo gehiegi, lasterregi sartu da hor. Uztaiaren bila ez du asmatu Popovicek. Orain Zisis dauka defentsan, berriz ere taulan lagunduta, baina 3. aukera bat erasoan, Bai, hor Bulicek ere asko estopatzen du, espazio asko erabiltzen du, bultzak banatzen ditu, epaileak, neurria neko goian ipini dute, 2. zati honetan, eta gustorari dira jokatzen orain Buduknostekoak. Begira, zein ondo orain, hori defentsa hutsa da, garbia, Bulicek sartu du pikoa, 57 eta 52, goitik Buduknost. Bai, blokeo zuzenean hor laguntza egitea joan da Hamilton itxuan, eta jarraipenik inork ez du zain du, 2. laguntza ez da iritsi, eta bakarri, Bulic, azaldu da. Zisis eta Raul Lopez dira orain, jokoan Grimaurekin batera 3 txikiak. 4 segundu Hamilton.
txapela ipini diote Hamiltoni, nola ba? Hori konzentrazioa da. Bai. Hori, lo hartu du, bai. Ez dago partean sartu eta birrintzeko aukera bat. Noski, baina azkarrago egin behar du, mugimendua. Bestela, hartzaklo, eta jango dekme. 57 eta 52, bost goitik eta jabetza, Buduknostek. Esnatu dira zaleak, baina esnatu Bilbao Basketekoek egin beharko dute. Ez, hor ez zeukan. Ez zeukan zulorik, ez zeukan zirrikiturik inundik inora Ivanovicek. Eta baloia bilbotarrentzat izango da. Hor da, jokaldia errepikatuta, 59 eta 52. Hamar minutu falta dira partidua bukatzeko Montenegron Podgorican. 57 ditu Buduknostek, 52 Bilbao Basketek, 5 behetik. Hirugarren laurdena txarra egin dute bilbotarrek eta 18 eta 9 partzialaren ondoren orain beheti dira markagailuan. Hamilton, ezin ba. Grimau ere ez da oso handia eta atzamar puntekin ikutu egin du, baina Raul Lopezena pertsonala. Bi falta zitzaizkiola ikusi du behar bada, ez da? Bai, eta berandu zetorren hor Hamilton, korrika bizian bai, baina berandu, eta aldaketa hortan nik uste dut erabakitzen hartu duela, bestela hor asistentzia banatzeko aukera bazeukaten, Buduknosteko. Alexa Popovic. Kanpokaldetik jokatu zorain. Milosevic. Jaurtik eta hori ez zen, erraza inundik inora, errebotea azkenean, Zisisen eskuetara. Mihailovic hori txutu eginda, erdinantza sartuz, Zisis, Muerban eta Raul López. Ea ba, Raul Lópezek bera bakarrik egin nahi jokaldia, pertsonala egin diote. Pertsonala egin du Ivanovicek, hirugarrena. Bai, talentu izugarria dauka erasoan, baino hemen gabeziak nabaritzen dira ez defentsan. Gainera pentsan hor daukan aurrean, Bai, hor ikusi dugu gainaz nola zijoan, ziztu bizian barrokaldean Raul López. Hamiltonek urrunetik jaurti du ba, ez da ginik. Katxikarizi ondo iruditu zaion hori, baina nola sartu egin duen barrura. Noiz denka egiten ditu eta porcentaiona lortzen ditu gaina. Normalean Hamiltonek, baino hemen ikusi du gaina zor barrukaldean 2 eta 3 jokalari ez inguratuta egoten dela eta zaila daukala eta erabaki du zabaltzea zerbait gehiago defentsa hori. Marra zapaldu du bai, hoxe. Marra zapaldu du hor, eskubialdetik ihes egin nahi zuenean Nikola Ivanovicek, Buduknostekoen joko antolatzaileak hemen ikusiko dugu. Hor, bai, marra zapaldu ez. Kanpoan, zeukan zapatila osoa. Muerman, azkarrago jokatzeko asmotan orain itxura batean behintzat bilbotarrak. Grimau eta Zisis. Barura Hamiltoni, zer egingo du Hamiltonek bera bakarrik. Etzen erraza eta gero pertsonala. Bere buruarekin esarri. Bai, nahi du gogoa jartzen ari da, baina hala ere ez ditu lortzen, jaurteketa garbiak. Eta gero itxuan joan da hor errebotearen bila eta... 4 puntu baino ez. Bai. Eta valorazioa ere eskasa, 2 baino ez. Ivanovic, kosta egingo zaio Bilbao Basketi. Azkenean partido irabaztea ere kosta egingo zaio Bilbao Basketi. Eta irabazten baldin badu izango da hori gainera. Kanpoko jaurtiketa. Ez dute asmatu orain. Buduknostekoek, Bunicek pertsonala egin dio errebotearen bila. Jauzi egin duenean Grimauri, baloia beltza izango da. Bai, hobeto kokatuta zegoen Grimau. Eta baloia eskuekin ikututa behintzat bazeukan. Itxu joan zaio Bunic eta pertsonala. Ea ba! Markagailuan aurretik dira oraindik eta Buduknostekoak. 3 goitik. Hamiltoni baloia barrura, berriz ere Grimau, etzen hori jaurtiketa erreza, eta etzen hori egin berrik, seguruenik. Baina, egin dute, erasoan,
erasoan. Haze bi erabaki, ezta? Grimau horrela ikustea ez da normala. Eta gero, Estranja Milosevicek bera bakarrik egina izan du guztia, eta Raul López ondo jokatuta zen. Jokora berriro ere, Zedomir Viktovac. Oso minutu onak jokatu ditu serbiarrak. Esperientzia bauka, 30 urte eta kargu hartu dio bai, orain noski. Milosevici horre etzeukalako, hain ero, besterik gabe, aurrera jo beharrik. Bost, jokora berriz ere, zer da, Dejan Radonjic, honenak amaierarako gorretzen. Hala ematen du ez, atzen aldiak ematen, hor gaineaz implikatuta daude defensako lan hortan, nekearen nabaritzen da, eta pentsatzen dut nahiko duela ondo iritsi ez azkeneko minututan. Ondo jokatzeko ez gertadadin Bilbon gertatu zena. Hamiltonek ondo orain, baina Hamilton itxura batean buruz-burukoak egiteko prest dago. Behin da berriro, azken 3 jokaldietan horixe egin du. Atxikak agindu izango da noski, Popovic, Alexa Popovic, Grimau dauka parean. Moerman defentsan, horrez dago Zulorik. Eta zer? Falta personala. Moermani, ez da? Naiz eta berak, bigizonen artean trapa eginda zeukatela, ondo defendatuta zeukatela, eta bitartetik pasatzeko urratsak egin dituela eskatu duen. Urratsak egin ditu, baina personala lehenago. Lehenengoa bai. Hamiltonek? Hamiltonik bitatu diote ez. Bai, iru. Hamiltonek 3. Vitkovac dagoeneko 11 punturekin. Eta rankinean 16 ere bai. Ivanov orain jokora, Alexa Popovicen lekuan. Ea momentu honetan, Ivanovic eta Popovic eta eserita dauden bitarte honetan, ea badaukan Bilbao Basketek partiduaren emaitzari buelta ematerik. Moermanek irukoa, ez da sartuko. Eta errebotea zuria izango da. Errebote luzea oso Mihailovicen eskuetara. Bost. Moerman berriro ere defentsa gogorrean ikutu du ba. Grimau bost. Azkenean jartu egin beharko du. Hor da, irukoa oso urrunetik ez da sartuko. Errebotea berriro ere zuria da. Moerman begira lurretik. Grimau, Raul Lópezi. Jarraipena nahi zuen Raul Lópezek, ez dio eman ondo Hamiltonek orain bai. Oso goitik baloia. Ezin. Gizon bat lurrean, beste bat ere bai. Azkenean bost. Baloia aurrera antzaramanez, baina 3 goitik dira. Etxekoak 3 goitik dira Montenegrokoak Budugnost. Partidu irabazten ari da, 59 eta 56. Mugosa. Balekoa da, baloi hori. Haze partidari den betetzen pitko batxe. Partida bikaina, bai beko zutonean, kanpokaldetikan barrura ere bide hortan ere bai. Jaurtiketa librea lortzen, errebotea pilatzen. Hor dago, Berandu xamar iritsi da. Iturria zabalik dauka hor. Budugnostek atsenaldi orain Bunitxi eta berriro ere Li barrura 4 pertsonalekin. Baina markagailuan oraindik ere goitik Montenegrokoak. Ez zuen alakorik espero Bilbao Basketek atsenaldia joan direnean. Ez ba, ikusita gainaz nola zidan partida ez zuen ematen, ez errestasun gehiagorekin atera behartzula aurrera partida ematen zuen. Baina jokalari batzuk ez dira, ez ondo kantxaratu eta pixkanaka fedearekin lortu dute Budugnoseko jokalariak partidan agintzea. Bost goitik, Mumru kanpora ipiniko du. Moerman, ez da hau ere, nola ba, horixe da ba, bere ezaugarrietariko bat, horiek sartu egin behar dira, bakarrik zegoen. Erantzuna, ez da hau ere, eskerrak, errebotean Moermanek berak, hori bai, jarrera bai bintzat, Bai, jaurtik eta ireki horiek sartu ezkero asko zeo beto izango zen, baina jarrera detik ez dago, ez kezkarik, ez ondo ari da jokatzen.
orain arte talde bizkaitarra, eta zenbakiak ez dira onak, 18 eta 9 izan da hirugarren partziala, 9 puntuan bakarrik utzi du talde bizkaitarra, eta bain 4 eta 4, eta defensa estu, eta bain zaila egiten zaile bai alde batean eta bestean, saskirak eta lortzea. Ivanovek eman dio atsedena Alexa Popovic'i, Popovic berriz ere jokoan. Urrunekoa Hamiltonek, barrura! Irukoa sartu du Hamiltonek, eta 2 puntura ipini du Bilbao Basket, baina orain bai ari gara begira nun dagoen Basileiadis, Bilbon dago Basileiadis, eta horrelako partiduetan ematen dio greziarrak, ematen dizkio puntuak, ematen dio konfidantza, eta faltan ari da botatzen orain Basileiadis, Bilboko bere taldea, gaizki hor, kanpoko jaurtiketa hori, partidua berdintzeko modua dute orain bilbotarrek, gogoan izan Munbruk, nola esaten duen beti, denbora badago, pazientzia. Jokatu behar den bezala, denbora badago. Bai, denbora badago, hori neko garbi dakite ez, eta lasaitasuna eskatzen du Munbruk, abiaduraz jokatu ezkeo edo jokatu beharrean ikusten badira, doaia baituzte, baina aukera onak ikusi ezkero bestela, zentzunez jokatu behar dira. Dagoeneko, bonusean sartuta daude, eta... Sartu egin behar gero jaurtiketak. Gero jaurtiketak sartu behar dira, Gogoan daukatu esate baterako Fuenlabradan, partidua oso aldapagora zuten bilbotarrek, baina utxarte batean alaxe esan zuen lasai, denbora badago, gero Basileiadisek sekulakoak egin zituen, eta irabaz egin zituen azkenean, baita partidu hura ere. 61 ditu Budugnostek, 60 Bilbao Basketek. Beraz, partidua hortxe dauka berriz ere, Katxikarisen taldeak. Ea ba! Hemen Bilbon jokatutako norgeia okan asmatu zuten, baina bi bider ez da hain erreza izaten. Ez, eta hor Radončićek entrenatzailea ikusi da aukera, ez, gainditzeko ere aldea, ez 7 punturen aldea lortu zuen Bizkaia Basketek Bilbon, lehenengo partidan, eta hurbil xamar ibili dira, geho pixkanaka lortu dute ez hirukorrekin, Hamiltonen hirukorrekin ies egitea edo gerturatzea markagailuan, baina hala ere zaila egiten ari zaio. Begira zein jaurtiketa garrantzitsua Hamiltonek sartu duena, 24. segundua zen, ez zeukan jaurtitzerik ia eta desesperatu xamar, jaurti du baina sartu egin du, 63-62, bat behetik Bilbotarrak, Alexa Popovic, Viktor Batxenbila noski, bost, 3 segundu besterik ez, jaurti egin beharko du Estatu Batuarrak, ondo defentsan, Bilbao Basket eta orain bai. Orain goitik ipintzeko modua dute berriro ere, Katxikarisen mutile, ea ba! Aukitik agindua luze jokatzea zela, baina luzegi jokatu du hor Budugnostek. Raul López, Herbel, Ziziz, Munbruk urrunekoa, ez da sartuko errebotearen bila Herbel. Ondo ari da zaintzen errebotea, Budugnosteko ondo izten dute bai. Eta agian hor, ari da ez partida aurrera ateatzen, 10 erreboteren aldea dago. 29 jaso ditu Budugnostek eta 29 Bilbao Basketek. Hor pertsonala egin du Raul Lópezek eta lasaitasuna eskatu zorain bere jokalari iteian Radonjik. Eta atsedena Mihailovicek. Jaurtiketak izango ditu bostek. Ez zituen asmatu. Bilbon jokatutako partiduetan garrantzitsuenak izan ziren biak. Ea orain, dardarra daukan ala ez, txura batean ez. Etxean jokatzeak beste pake bat ematen du. Bai, segurantza hobea, ematen du bai, etxean jokatzeak. Bigarrena ez du sartu, Hamiltonek. Errebotea jaso, eta bi behetik, Bilbotarrak Ziziz orain jokua antolatzen. Herbel, Grimau, eta Ziziz berriz ere. Hamilton gora laguntzera, baina ez dauka gero paserik. Herbel, 5 segundu, jaurti egin beharko bikoa da, ez da sartuko errebotea, Hamilton zen, baloi horren bila, garbi zen beltza, bai, naiz eta Dejan Radonjikek berea dela esan, ez? Oso garbi gainera. Bitko batxen ez. Bai, muski. Ivanovic berriz ere jokoan azken segunduak jokatzeko.
Zisiz. 2:18. Bibetik Bilbao Basket. Zisiz. Bera jartiko aldu ba. Begira! Greziarrak partidua berdindu egindu eta hortxe dauka berriro ere garaipena Bilbao Basketek. Atzetik gora datorrelako, batez ere. Bai, nahiko estutu da, ez, markagailua, ez den behar luzapen bat partida bere bukatzeko. Baita bigarrenean ere. Baina, espero ez da normala izaten, ez da? Baina bai, hortxe dago. Zizisek hau jaurtiketa hau ere badauka, bere buruarekin konfiantza badu, Greziako antolatzaileak, konfiantza eta noski eskarmentua ere bai. Eta hortxe dago kalea, kalea 3. laurdenean egin du Bilbao Basketek. Horba, Dejan Radonjićen, Montenegroko entrenatzailearen aginduak ziren hoiek. Baina 74 eta 74 partidua berdinduta. Azken minutuetan sartuta gaude, 2 pasatxo norgehiagoka bukatzeko. Ea ba, defentsa hon bat behar du orain Bilbao Basketek. Munbru eta Hamilton dira haundiak, 3koa da jaurtiketa, ez da sartuko. Errebotea, itxi behar du Bilbao Basketek. Nola ba, oso ondo defentsan orain bai. Herbel, badirudi ez da, Herbelekin da Hamiltonekin, norberaren errebotea itxi egin behar dela. Bai, hala ere errebote luze horiek batutan zai izaten dira babestea, baina hemen ikusi dugu, horra dira nagusitzen buz nosteko jokalaria, baina geho, baloi leloak ere galtzen dituzte eta horra aukera. 2 segundu, Herbelek, Grimauri eta zer? 3 segundu, ez falta pitatu dute. Popovicena. Alexa Popovicena laugarrena dela uste dut. Bai. Eta Grimauri, baina Herbelekor konfiantzare bai, ze Popovic bizkarra emanda zegoen errebotearen bila, eta horregatik Grimau berriz, askosa zurrago, aztiago, bizkorrago, erne. Ondo hartuta zeukan hor posizioa eta hor Popovicek inguratu egin du besoarekin eta epailea nahiko ondo ikusi du. Ez dira izaten erreza gainaz ikusten falta horiek eta momentu hontan ere, garrantzitsua oso. Zailago. Bigarrena ez da sartuko errebote Herbelek, oso garrantzitsu, hau bai da errebote importantea. Ez du asmatu bigarrenean Grimauk, errebotea Herbelek hartu du, 74 eta 75, baina jabetza berriz ere beltza da. Minutua eta 15 segundu falta dira partidua bukatzeko. Eraso hau ondo amaitu behar, Zizisek 3koa, ez, inundik ere ez. Eta gainera? Ez, baloia kanpoa jondela. Besteik gabe. Besteik gabe, ez. Bazirudien hor borroka hortan Hamilton. Bai, horrela tipa. Eta Lik. Bai, bata besteari heldu egin diote. Ezkemila zeukatela, baina ez da ezer gertatu. Baina Zizisen jaurtiketa txarra, benetan gero, Oso labur, motz, 74 eta 75, eta minutua pasatxo partidua bukatzeko. Erasoan orain Buduknostek jokatuko du. Egia esan, honelako norgeoka bat baino gehiago izan dute bilbotarrek aurten, eta orain arte denak irabazi dituzte. Baina ez da hori egunero gertatzen, ez da? Espero dezagun, gaur ere aurrera teatzea. Noski, baina Buduknostekoek gogoan izango dute Miribilan gertatutakoa eta buelta emana izango diote. Ari, gogoan izan 15 goitik ere bazirela, lurretik, ondo, Gorman, Hamilton. Orduan, lehenengo Munbruk atera zuen 2 batekoa eta gainera Ivanovic antolatzaile gaztea 5. pertsonalarekin kanpora bota zuen eta gero Basilia Isek egin zuen sekulakoa. Naita errebotearen bila joan jaurtiketa libreetan eta sartu. Ez du nahiko horrelakorik berriro ere gizon honek, Dejan Radonjićek
baina badu aukera oraingoz goiti da markagailuen eta Bilbao Basket 74 eta 75. Jokoan baloia Buduknosteko ekipiniko dute. Ivanovic-entzat. Minutua eta 4 segundu. Ivanovic, Grimau du defentsan orain. Alexa Popovic berriz ere. Barrurantza sartu nahi. Ivanov, kanpora. 10 segundu, 8 dagoeneko. Errebotearen bila ziren guztiak. Eta argi ibili da hor Grimau. Oso ondo. Ez esku azkarrak erabili dituen eta nola lapurtu duen baloi hori. Jokalaririk gehienak errebotean nune gordeko bila ez da, eta azkenean Ivanovic kendu egin dio baloia Grimauk. Gaztea eskarmentu handia duenaren kontra. Eta ikusi, lurretik ere zer egin duen, Alexa Popovicen antkera oinera bota baloia, gero norberaren alde ukitzeko jabetza. Baloi asko galdu ditu, hau izan da, 20garrena, eta agian horrari da, galtzen bere abantaila eta bere aukera, errebotean nagusi, Buduknosteko taldea, baina geho baloiak galtzen. Gehiegi, bai. Berrogei segundu partidua bukatzeko, erasoan Bilbao Basket. Herbel, sartu egin behar du hau Bilbao Basketek partidua irabazi nahi baldin badu. Ziziz, bera bakarri jokaldi egin nahi, oraindik ere 8 segundu. Mumbruz, zeinek hartuko du erantzunkizuna. Nun dago jerarkia. 2 segundu, urrunekoa Mumbruk, ez. Eta errebotea zuria da, 20 segundu. Eta Basileia izonelakoetan faltan, Bai. Azken erasoetan oso garbi Basileia dizen jaurtiketak falta dira. Igerrian gainera, Mumbruk pertsonala egin du. Zer iruditzen erabaki hori? Horren bila joan da eta. Bai, neko garbi, beha ikusi du gainaz, hor azkeneko baloia nahi zutela bizkaitarrak, eta itxuan joan da, falta hori egitea azkeneko jabetza izateko. Eta gainera galdetu egin du, ea oraindik utxarterik baduten baloia aurrekaldera eramateko, ez da? Noski. Jaurtiketa librean asmatu egin du lehenengoan mintzat Milosevicek. 4 puntu baino ez. Bitikiru horra izarete ikusten. Jaurtiketa libreetan. Errebotea. Bigarren ere sartu egin du. Utxartea. Hortxe ba. Hor ba. Baina, begira, Dejan Radontxiken gestuak, ez da? Arduratuta dago, ez altzait berriro gertatuko miribilakoa. Baina, pertsonala egingo aldute? Bilketa. Bai, ez da? Hori da lehenengo hartu beharreko erabakia. Pertsonala egin, ala ez. Hemenbesteko zalantzak ez dira, onak izaten jokalarientzat. Ze proposan duen. No foul, ez? Nego lortu dut behintzat. Ez daukate oso argi ala ere, Ez, baina nik behintzat hasiera baten hori ulertu dut. Faltarik ez egiteko. Bat goiti da, gogoan izan, 76 eta 75, bat goitik da Buduknost, baina azken jabetza bilbotarrentzat izango da. Itxura baten behintzat, aberaxa ez dute hobetuko. Naiz eta irabazi, baina partidua irabaztea garaipena da, orain helburua bilbotarrentzat. 12 segundu, jaurtiketa bat beintzapai. Raul López, bera kartuko aldu ba, erantzunkizuna. Badoa bakarril, Raul López, Hamilton, bai! Eta gainera, nik uste pertsonala egin diotela. Nik uste bigei batekoa dela. Oso ondo. Bai, oso ondo Hamilton. Eta tenak zorionak emanez, baina Herbel oraindik zerbait esanez, Oso ondo Hamilton. Nik uste bultzatu egin dutela hor. Atzetik, Victor zen, bai. Eta beraz, 4 segundu faltan, hau ere sartu egin behar da. Pase zaila, banatu du hor Raul Lópezek. Barrura, bigoitik, Bilbao Basket, 4 segundu faltan, 76 eta 78. Mamua, ikusi du Mamua berriz ere Dejan Radoncicek. Ikusi du berriro ere
Miribilako Mamua Buduknosteko entrenatzaileak bere autua egin du, hori egia da. Hor erabaki egin behar da. Ea, entzun dezagun. Oso ona pasea Raúl Lópezek, hori da, lehengo jokaldian ez duguna ikusi. Jerarkia daukan jokalaria, ez da, berak neri eman baloia. Ni banatuko diat, ez? Bai, beak badaki ez, eskarmentu handiko jokalaria da, eta norekin jokatu behartzun. Agian hor arbelatxoan prestatutako jokaldia izan da, baina beak kudeatu du, noiz egin barnekaldia eta norekin bukatu ez. Eta berriz ere, egia da, partido irabazteko aukera daukate. Bai. Buduknostekoek. Oain ikusin berez, iruko marra bilatzen duen. Edo biko batekin. Edo berdinketa nahi duen, edo ikusin berez, saiakera proposatu duen. Atera dituzue kontuak, bigoiti dago Bilbao Basket beraz. Bikoa egiten malin badute berdinketa eta luzapena, irukoa sartuko balute, Buduknos garaile eta bestela, bilbotarrak etxera 5. garaipenarekin. Ikus dezagun ba, zeinek hartuko du erantzunkizuna. 4 segundu baino ez dira. Munbruren oinan jo du, ezta? Segundu bat jandio. Kronoari Munbruk. Berriz ere Munbru. Eta hola gainera jokaldia ikusi egin dute beraz. Ivanovicek izango du jaurtitzeko modua. Irukoa da jaurtik eta ez. Laburra Munbruk errebotea. Bukatu da partidua eta berriz ere Bilbao Basketek irabazi egin du. Bai, horrelako Haundia. Bukaera estuetan aurtengo denboraldian garaile irteten da. Behin eta berriz eta gaur ere hori gertatu da, ez? Agian partidak ez duen merezi hainbesteko estuasunik, baina esan behar dugu Buduknosteko taldeak oso ondo jokatu duela eta orain, Sofian jakingo dute, ikusi beharko dute. Lukoi edo Buduknost izango den bigarrena. 3 punturen aldea daukate, ez? Buduknosten alde. Ea lortzen duten mantentzea edo ez, han jakin berko da, baina gaur nik uste triste xamar bukatu dutela, ez ikusita ze aukerak izan dituzte. Zorionak Bilbao Basketi, partidu danak irabazi ditu eta lehenengoa izango da urrengo fasean Valentzia ere talde berean eukiko du. Eta ea gauza bera lortzen duen Caja Laboralek, ostiralean Efesen kontra partidu hori zuzenean ikusteko moduan izango zarete noski, eta igandean Cajasolen kontra Bilbao Basket Endesa Ligan. Eskerrik asko Joxan. Eskerrik asko zuei. Zorionak Bilbao Basketi, agur eta hurrengo bat arte.